Ikerketa honetan, plano inklinatu bat daukagu eta gorputz bat bere gainean, bere masa 25 kilogramokoa da, eta galdetzen digute ze azelerazioz jaitsiko den marruskadura indarra baldin badago edo ez badago. Edozein gauza egin baino lehen, nik da hemen egina daukat, baina imaginatu bakarrik daukagula irudikatuta planoa eta gorputza. Orduan, lehendabiziko gauza da, masa zentroa aurkitzea, beti egongo da gorputzaren erdialdean. Gero, igidura modu honetan emango denez, plano honetan emango denez, egiten duguna da ardatz koordenatuak bertan jarri, modu honetan igidura bakarrik emango da X ardatzean. Hau da, ezartzen dugu koordenatuak eta adierazten dugu beti zeri esaten diogun positiboa, eskubitara kasu honetan, eta zeri negatiboa. Eta I ardatzean gauza bera, positiboa eta negatiboa. Horiek dira lehendabiziko bi pausoak. Hirugarren pausoa da pisua adieraztea. Pisua beti perpendikularra lurrarekiko, eta lurra da hau. Lurra ez da hau da planua, eta planua dago lurraren gainean. Ondorioz P izango da vektore hau, eta posible daukagu PI eta PX adieraztea. Hau da, X ardatzean nolabait igiduraren alde egingo duen vektorea litzateke PI. Bestetik daukagu perpendikularrean, hau da, ardatz honetan daukagu PI. Kalkulatzeko haien balioak egin behar duguna da kontuan hartu, hemen plano inklinatuaren angelu hau, dela hemen daukagun beste hori. Badago modu bat geometriaren bitartez erakusteko, baina nik uste begibistakoa dela. Orduan, hori esan da, izango dugu pisua dela beti bezala M masa bider gravitatea, 25 kilogramo bider 9,8 metro segundu karratuko, hau da, 245 newton. Bestetik esan dugun bezala, posible da kalkulatzea PI eta PI. PI izango da bere moduloa, begiratu zazue hemen vektore bezala adierazten detela, eta bezitxori gabe jartzen baldin badet moduloa esan nahi du. Beraz, P bider sinu 30. Eta honek ematen digu, 122,5 newton dela indar honen vektore honen moduloa. Bestetik iardatzean gauza bera egiten dugu. Izango da PI berdin P bider kosinu 30. Eta hau 212,18 newton da. Honekin ezagutzen ditugu pisua, baina ordezkatzen dugu orduan pisu hori PI eta PIren bitartez. Orduan, PI eta PI adierazita nolabait da P egongo ez balitz bezala. Akasuan marruskadura indarrik ez dago, beraz FR berdin 0, vektore hau ez legoke, eta hemen egiten duguna da Newtonen bigarren legea aplikatu, gogoratu. Indarren batuketa dela berdin masa bider azelerazioa. Newtonen bigarren legea aplika daiteke bai isa ardatzean eta bai I ardatzean. Kasu honetan, azelerazioz galdetzen digutenez, eta azelerazioa egongo da bakarrik isa ardatzean, mugimendua ematen den ardatz honetan, egotekotan hemen egongo da, ikusiko dugu orain ea dagoen ala ez. Isa ardatzean daukagun indar bakarra, orain, marruzkadurarik ez badago da, P azpi isa. Beraz, indarren batuketa isa ardatzean izango da minus P isa. Hemen positiboan ez dago ezer, orduan nahi baduzue, jardezakezue 0, agian laguntzeko, ken P azpi isa berdin masa bider azelerazioa isa ardatzean. Orduan, P isa ezagutzen dugunez, hemen kalkulatu dugu, minus 122,5 newton berdin, gorputzaren masa, 25 kilogramo bider azelerazioa isa ardatzean. Hemen di, azelerazioa kanporatzen baldin badegu, da minus 4,9 metro segundu karratukoa. Igidura zuzen uniformeki azaleratua izango da. Orduan, hemen mugimendua ezkerrerantz ematen denez, hau da, jaisten ari da,
Orduan, jaisten ari denez, abiadura negatiboa izango da, eta azelerazio negatibo izateak esan nahi du azeleratzen ari dela. Igedura zuzen uniformeki azeleratu honetan. Orduan, emaitzau koherente da gertatzen denarekin. B atalean galdetzen digutena da, ze azelerazioz jaitsiko den marruskadura baldin badago. Orduan, marruskadura beti doa igiduraren aurka. Beraz, jaisten baldin bada, marruskadura indarra joango da eskubirantz. Ados? Eman digute zein den marruskadura koefiziente zinetikoa, da, igitzen ari denean, zeren badago beste bat dela estatikoa. Eta hori da, geldi dagoena, baina momentu honetan igitzen ari denez, interesatzen zaiguna da zinetikoa dela 0,35. Nola aplikatzen da marruskadura indarra? Badakigu marruskadura indarraren formula dela normala bider koefizientea, bider marruskadura koefizientea. Momentu honetan normala ez dugu ezagutzen, beraz kalkulatu beharko genuke. Kalkulatzeko aplikatu behar duguna da Newtonen bigarren legea, baina iardatzean. Iardatzean dauden indarrak direla positibo bezala normala, dela gainazalak egiten dion bultza nolabait, eta bestetik pisuaren i osagaia, hau ja ezagutzen dugu, kalkulatu dugulako aldez aurretik, ordan ez ezagun bakarra litzateke normala. Normala kalkulatzeko Newtonen bigarren legea aplikatzen dugu iardatzean, beraz, indarren batuketa iardatzean berdin masa bider azelerazioa iardatzean. Iardatzean ez dago azeleraziorik orekan dagoelako, eta orduan, hau da, abiadura 0, abiadura konstante, kasuetan abiadura da 0, eta ez dago azeleraziorik, beraz, indarren batuketa izango da positibo bezala normala, eta negatibo bezala P azpi I. Hau da, sumatorio F azpi I berdin N ken P I. Eta hau da berdin 0, lehen esan dugun bezala. Beraz, honetatik, ondorioztatzen duguna da normala berdin P I dela, hau da 212,18 Newton, eta ordezkatzen dugu normal hori 212,18 Newton bider koefiziente zinetiko, hau da 0,35, ematen digu 74,26 Newton dela marruskadura indarra. Ezagutzen dugunean ja egiten dugu hemen egin dugun bezala. Gauza bera, baina hemen hurrengo atalean, hau da B atalean, marruskadura badago, eta orduan Newtonen bigarren legea aplikatzerakoan kontuan hartu beharko dugu. Beraz, isa ardatzean zer daukagu? Daukagu positibo bezala marruskadura indarra, eta negatibo bezala daukagu P azpi isa, minus P isa gehi FR berdin masa bider azelerazioa isa ardatzean. Beraz, ordezkatzen ditugu, eta minus 122,5 Newton gehi 94,26 Newton berdin masa, 25 kilogramo, bider azelerazioa dela gure ez ezaguna. Hemendik ateratzen dugu azelerazioa minus 1,83 metro segundu karratu. Azelerazio hau negatiboa da, baina fijatzen baldin bazarete da aurrekoa baino txikiagoa. Bale? Orduan, horrek zer esan nahi du? Logikoa da? Bai, logikoa da, marruskadura baldin badago egiten duena da frenatu igidura hori, eta ondorioz azelerazioa txikiagoa izan behar du. Hala ere, jaisten ari da, ondorioz abiadura negatiboa da, eta azelerazio negatibo izateak esan nahi du azeleratzen ari dela, eta beraz izango dugu igidura zuzen uniformeki azeleratua. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.